Oin bakarri beste! Orain gurasoek. Bueno, guraso. Orain guraso buruzoiak. ¿Qué pasa? ¿Estaba en guraso buruzoiak, ala? Hemen dago da, izu, Bueno, venga, deno batera berri, txaloka! A ver, ¿dónde vais? Begira! Honera! Zue baiari zela korrizituen nago flipau! Zugatez ere, bai maitie, gero emango dozu nire telefonu, Ondo egin dugu! Ondo egin dugu! Hau izango da, Kristo konkrezue, dio nire zururrek, dio gorputzak! Kristo konkrezue, bai horixe, beti jungo naiz, maite bituten! Ondo egin dugu! Ondo egin dugu! Ondo egin dugu! Egin dugu ez, zer uste duzu, parranda izango da, bai ala ez? Bai ikusika dugu, parranda izango da! Aberra ai ama, ez dut esplikatu hau. Frogatu behar dugu, han goian ikusten duzu kurrua hori dagoen tokian, horren atzean daukagu satelite bat. Eta horrek, honela eginda, ikusten du aber sekulakoa egin dugun ala ez, Oin? Ara begira, dana, venga, gora eskuak, bat, eta hiru, hop! Deneko isiltasun osoa, aber konexioa. Bueno, hori konexioa izango da. Azalduko dizut, bale, konexioa entzuten badugu. Gero, musika badago, horrek esan nahi du, oso ondo egin dugula eta parranda dela. Eta orduan egin behar dugula azkar-azkar da, tren bat, eta ospatu. Hau ez da sekulan gertatzen. Hau diz, honela bagara, sintonia badugu, eta lortzen ez badugu, ez da ezer gertatzen, eta guk eskuak moztuko dituzuegu. Gramada. Venga, a ver, denero kara begira, A ver, gola, hop! Hola, konexioa, lasai, Eta zer gertatzen. Konexioa, bigarrena. Hola! Lagunak lehenengo parrandetatik, zer da? Justo, emango diogu, bat, bi eta hiru.